Anek deituta goazen Londona, nik esan nuen perfecto, non egon daiteke ba gaurkoan, hementxe baino hobeto. Nik inglesa behin ikasi nuen, ipini bainintzen terko, eta advanza atera nuen, kajoi baten gordetzeko. Pues ze ondo. Bueno, mozkortzeko asmoa adin bagoezu dugu, lan serio baino dio pixka. Zuri, esaldi bat, zuri, nagoen lekuan naizena naiz. Eta zuri, naizena naiz, nagoen lekuan. Nik horrelako esaldirikan enun espero inola, nabaria da gure artean filosofo bat dagola, gauden lekuan maiz bihurtzen da kaiola, baina ni oso pozik naiz hemen, borborka daukat odola, naizaten utzi didate, ta eskerrak hemen nagola, ta eskerrak hemen nagola. Lekuak ez du beti zehazten, pertsonan kalitatean, baina aldatu egiten gara, segun nun dugun atea. Nizan naiteke nire herrian, ene Bizkaia maitea, eta Inglaterran hipster bihurtu, ez delakorik kaltea. Olako eri deitu behar zaie, kamuflatzen jakitea, kamuflatzen jakitea. Kamuflatuta edota gabe, hainbeste pertsona dabiltz, batzuk ordea azken aldian, lekuaren bila gabiltz, esaldi soil bat gaitzat hartuta, geratu naiteke murritz, etxen bezala hartu gaituzte, goxo egin digute hitz, ta ez dakit nun egongo nintzen,
Hau reflexionatu ez, zuek ez da egin duzun. Baina, oain zer da bertsolari izatea, bertsolaritzan, zuentzat, eta hemen ez berri ditaren. Zer da bertsolari izatea lagun artean, familian, zer bizitzea. Bertsolari izatea. Bertsoak gutzat izan leikeena, gari hasi da aipatzen, eta gaurkoan gaitzat hartzea, guztiz beharrezkoa zen. Deitu Londrestik ta Berlinetik, nik esaten dut goazen, ta gero berriz lagun artean sekula ez dut kantatzen. Eske Londresen kantatzearena oso glamurosoa da, eta bi aldiz pentsatu gabe gu hegazkinera ara. Baina etxean ere kantatu behar geunke behar bada, ze lagun eta familiarentzat gu amaiakoak gara. Urrundegu batzutan, ta gertu lagun artean, sarri askotan ireki asmoz, parrandarako atea. Bota bertso bat eta akabo pakea, ez da uste duten bezain erresa bertsolari izatea. Bai parrandara atera eta denak ditugu begira, ta bertso eske etortzen dira, beti gure alderdira. Nila bertsoak botatzeari utzi egin diotira, ze Gipuzkoako mozkor guztiak ni baino hobeak dira. Atzo iritsi ginela, Bostizarreko hotela, ederki bete sabela. Gaurko egunan ere buruan, gorde nahi denik aldela. Justu gu biok sentitu gera gure etxean bezala, gure etxean bezala. Olako lekurik inon, ta horren beste jente on, pasadogu oso London. Oin arrazoia nahi dizut ane, bertso baten bidez emon. Inoiz ez gara horren urrutita horren etxe